Non, jaun andreok, ongi etorriak, arabara. Harrera deitxua egiten dizuet, Igone Martínez de Luna, Euskara, Kultura eta Kirol diputatuaren izenean, eta baita neurean ere. Euskaltzaindiari ere adierazten dizkiot goresmenak, ehun urteko ibilian, Euskararen batasunaren, ikerketaren eta sustapenaren mesedetan burutu duen lan oparo eta funtsezkoagatik. Aurrerantzean ere, 21. mendearen barrena, lanean tinko jarraitzeko kemena izan dezan opa diot, Euskaltzaindiaren ekin eta jarraigo iburuak dioena betez. Zalantza gabe, emaitza joria espero dugu gure akademiatik. Gogora ekarri nahi dut, zuen aurrean, iazko apilaren 28an, San Prudentzio egunean, Arabako Foro Aldundiak, Arabako domina eman ziola Euskaltzaindiari, akademia sortu zeneko 100. urte urrenean. Foru Aldundiak emoten duen saririk handiena da, hori, Euskaltzaindiak Arabaren eta Euskal Herriaren hizkuntza ondaren sustatzaile eta eragile moduan egindako lan itzel eta goresgarria aitortuz, esaten zen egun hartan. Euskaltzaindien mende urreneko ospakuzenen artean, Andresek aipatu duen bezala, bigarren aldiz, hartzen dugu aurten, posez eta atzegin ezartu ere, Euskaltzaindien jardunaldi akademiko bat. Aurrekoa, otxailaren 14an izan zen, Artium Museoan, eta Ahoskera zer izenburuarekin. Gaur eta bihar ordea onomastikaz jardungo duzue arlo horretako adituok. Esan beharra dut toponimia bereziki landutako jakintza esparrua izan dela Araban, alkateak ja zozera ipatu du horretaz, batez ere 20. mendearen erdian Gerardo López de Gereñuk Arabar leku izenak, Ahozkoak, nahiz dokumentatuak biltzeari ekin zionetik. Gaur, hasiera ematen diogun jardunaldi honen izenburuak iragartzen digun, lan hildoak bereziko garrantzia du nire iritzian. Eta guztiok barne hartzen gaitu. Ikertzaileak, Euskaltzaindia eta administrazioa. Toponimia jaso eta arautu ez ezik, gizarteratu ere egin behar delako. Ezinbestean, guztiona den hizkuntza ondarea babestuko badugu. Nork bere parte hartze aktibo eta arduratzua du zeregin horretan. Administrazioak ere bai. Mi esker.